Lehenbiziko eguzki izpia. Lehenbiziko eguzki izpia onona da. Lehenbiziko eguzki izpia onona da bizirik zaudela esaten dizulako oihuz. Bizirik. Beste gau batez. Agian beste egun batez. Historia honetan, gerra baten egun normal batean gertatzen diren gertaerak azaltzen dira. Kapitulo bakoitza egunaren zati bat da. Egun sentia, goiza, eguerdia, arratsaldea, iluntzea, gaua. Jauar komandanteak agindua, hiru umek haien lagunak hiltzen ari den frankotiratzailea aurkitu behar dute. Hirurak iritsiko dira egunaren amaierara, frankotiratzailea aurkituko dute?